Bilanetan ikusiko dugu zelan ebazten diren ekuazio ez-linealak, ez direnean, sistema batean, lineala ez den ekuazio bat agertzen danean. Gauratu, ekuazio lineala direla, ba, eranetakoak iru isa, gehi, bi, i, berdin, zenbaki bat da lehenengo mailakoak, eta euren arteko kombinaketak, bakarri batuketak eta genketak, eta zenbaki bat bidatzen ez ezagun bakoitzarekin agertu alda da. Ez zatiketarik, ez erroak, ez bestea. Eta ez linealak, badira, ba, isa berbi, edo basati isa, edo erro isa, edo logaritmo isa, edo biber isa, olakoak agertzen direnean, hori dena dira ez linealak. Hale? Kasu honetan dakogu, lineala den bat, hau, eta lineala ez den beste bat. Hori, bale? Zeran ebazten ditugu? Bueno, principios, sistemak ebazteko ezagutzen ditugu nire metodoak, baliogarriak izango ziren. Zer gertatzen da? Gehienetan, laburketa metodoa adibidez, ezinezko izango da aplikatzea. Eta bardinketa metodoa, aplikatzeko sarritan komplikazio handiegiak agertuko dira. Ordezkapen metodoaz aldiz, ba, normalean ez da egoten eraso gehiagirik. Eta normalean beti joko dugu horretara. Salbuespen batean edo ikusiko dugu, ba, batzutan, bista hona okita, kontratuko garela laburketa metodoa aldala aplikatu, edo beste metodo bat aldala aplikatu eta ingo dugu. Vale? Ordezkapen metodan zer egin behar dugu. Ba, ekuazio batean ez ezagun bat bakandu, errezen bakantzen den ez ezaguna, kasu honetan, adibidez, i, berdin, bat, gehi, isa. Gogoratu, kuadro batean sartzea, bakanketa, bakantze hori, gero, bigarren ez ezaguna kalkulatzeko ona, etorreko garelako. Eta orain, hauze, bigarren ekuazioan ordeztu. Gertuko da, isa berdi, gehi, bat gehi isa, dana berbi, berdin bost. Hemen daukagu bigarren mailako ekuazio bat, egin behar duguna da, bizeko da nabarmen hori garatu, isa berbi, gehi, bat berbi bat, gehi, bi bider bat bider isa, isa, gehi, isa berbi, berdin bost. Bigarren mailakoa geratzen denez, dan alde batera ipiniko dugu, berdin zero eginez, eta ja batuketak eta eginez, hau, isa berbi, gehi isa berbi, bi isa berbi, gehi bi isa, eta gero, bat ken bost, ken lau berdin zer. Hemen, posible izango zen, zatitzea dana zati bi, eta geratuko da, isa berbi, gehi isa, ken bi, berdin zer. Pauzu hau, ez paduzu egiten, ez dago arazorik. Baina, normalean, hori egin ondoren, formula aplikatzerakoan zenbaki txikinagoa garakertuko dira, eta berez, arazo gutxiago izango dituzu. Isa, urtengo dago, minus bat, plus minus erro, bat berbi, ken lau bider bat bider minus bi, zati bi bider bat. Hau da, minus bat, plus minus erro, bat gehi sortzi beberatzi, zati bi, hau da, minus bat, plus minus iru, zati bi. Beraz, bi soluzio agertuko dira. Bata izango da, isa, berdin, minus bat gehi iru bi zati bi bat, eta bigarna, isa, za minus bat ken iru minus lau zati bi, minus bi. Bale? Orduan, i kalkulatzeko, ba, isa bakoitzarekin lortuko dugu berare dagokion i. Bale? Eta orduan izango da. Isa berdin bat bada, i izango da, bat gehi bat, hau da, bi. Hau da, lehenengo soluzioa. Isa bat, i, bi. Eta bigarren soluzio izango da, isa minus bi, ba, i izango da. Bat ken bi, hau da, minus bat. Eta soluzioa izango da, isa minus bi, i minus bat. Beraz, bi soluzio ditu ekuazio sistema honek. Listo.